Eta saldan irugiarra, eta irugiarrak badauka usaiolan, Dios, plantxan da, hoenean da, nik ez da zer dauka, baina... Adikzioa sortzen duen usai eta jakie da. Zerbait dauka. Nik ez da hor botatzen dioten zerbait, bueno, ez, naturala ere, hor, badaude irugiarrak ezerre botagabero, beikona ezer botagabeko, eta arek ere, plantxa botatzen zuen txingarretan erretan. Beti da, nik hori da, erakargarri izan gatxun, orokorren erakarri izan gatxun usai da. Eta, bueno, horren lekuko ere bai, merkaturatu izan due hortzetako pasta, beikon edo irugiar zaporeko hortzetako pasta. Txantxetan naizela. Ez naiz ari txantxetan, eta bestela, bueno, ikusiko duzu, lortzen deun hemen iruditxon bat, eta resaka gainditzeko edo resaka pasatzeko oso ona omen da irugiarra jatea, ala diote, eta Elvis Presleyen jaki guztoko namentzen sandwichen. Bai, ikusten zen, Elvisen azkenen gurtetan, ez? Bueno, hor beste faktore batzu gehiago kontutan hartu barko, baina favorez haitu bere sandwicha. Bota. Japote osikoa data. Irugiarra? Banana eta kakauete krema. Oie, une baten bardu probatzeagatik bakarrik. Ostra, kakauete krema horratzen ez daukau? Bananaik ez daukeu, baina, bueno, datorren baten edo ingo du, Eta hori goxua da? Ez dakit, bere gustoko namentzen, eta egi esan, bueno, jo mendau, Elvis sandwicha, hoi da, izen hortako sandwicha, badau bedeinkatuta edo bataiatuta sandwich bat bere izenak. Osa, R-arekin dauka Elvisek, R-arekin dauka. Hori da, eta bueno,